Zergatik erabaki zuen berak alkatetzen itunarekin bat egitea? Zentzuzko ekintza badela uste dugulako, bai ikusita ze emergentzia klimatikoan bizi garen, horrekin bat egitea zentzuzko ikusten genuen eta oinarrizko gauza bat, noski. Eta ze helburu zehatz ezarri dira 2030erako emisioak murrizteko? Horre 30%ko murrizketak aurreikusten dire, 2030, 30 edo 40, orain zelantza dut, baina hor da. Eta azkenean da, energia berriztagarrien aldeko apostua egin, eta neurri batzuk hartu, gure gas horiek, beroketa klimatikoa eragiten duten isuri horiek murrizteko. Eta ekintza, hainbat badire, mugikortasun aldetik, erranduana energia aldetik, uraren kudeaketa aldetik, eta bar. Oso plan zabala da eta anbizio handikoa bai. Orain ze egoeratan dago berako klima eta energia jasangarrirako ekintza plana? Plana diseinatu zen 2019an egiten dugu bat, alkateen itun honekin, eta inventarioak egiten dira, isurien inventarioak 2019an eta 21an, hori Nasubinsakin batera egiten da. Eta nola dagon? Hor badire hainbat atal, eta poliki ari gara neurriak hartzen. Bai, biomasa sistema dugu, berotze sistema, eraikin publiko batzuetan hori luzatzeko asmotan ari gara, energia komunitate bat sortua dugu, lehenengo proiektua martxan da, plaka fotovoltaikoena, uraren kudeaketan, ur sareak eta urreste hainbat neurri martxan ditugu, goaz poliki. Zeintzuk dira udalerriak bakeak ezartzeko jarri dituen erronka nagusiak? Erronka nagusiak dira hainbat, eta lehen aipatu ditut bi, bat izango zen, guretzat estrategikoa da biomasaren berotze sistemaren hori, luzaketa hori, orain Tokiora institutoa, ikastola, eskola, haurtzaindegia berotzen dira biomasarekin, lehen gasoila erabiltzen zen, eta orain nahiko genuke herriko beste eremu batera zabaldu, osasun etxea, zahar etxea, musika eskola, orain Kantxonberriko obra egin da, eta hor biomasako tuboak ere sartu dire, eta erronka hori da bat, eta bestea udalaren energia izatea berriztagarria, ez? Lehen aipatu da, plaka fotovoltaikoekin ari gara, udalak badu kotxe elektriko bat erosia ere bai, eta pausoak ematen poliki. Eta ze estrategia daude martxan sektore giltzarritan isurketak murrizteko? Lehen aipatu dudana, biomasarena, eta gero hor baditugu gasoizko galdarak oraindik, ez? Adibidez kulturretxekoa hor dugu, eta hori ere saiatuko ginake biomasaren sarearen luzapen horiekin kentzen adibidez. Eta, lehen aipatu ditudanak, energia fotovoltaikoa adibidez lehen aipatu dut, Tokionako teilatuan jarria dugu, orain lehenengo proiektua. Eskatua dugu, Ricardo Baroja eskolan ere jartzeko plaka fotovoltaikoa, diru laguntza eskatua dugu, eta lehen aipatu duan bezala, udala energia komunitateko biztubera, energia komunitateko parte da, eta adibidez, energia komunitate horrek agian etorkizunean Frontiko teilatuan ere beste proiektua martxan jarriko luke, horiek dira. Eta gero mugikortasun aldetik ere, ari gara pixkat erdialdetik, ez gara zeharbidea dugu, sekulako trafikoa duguna, hortik trafikoa ateratzeko asmoak ari gara ere. Eta bizilagunen artean nola ari dira sustatzen energia berriztagarrien erabilera? Bizilagunen artean gu ari gara udalataz, eta eraikin publikoetaz eta administrazioetaz, baina egin diren inventario horietan ikusten da udala dela herriko zati txiki bat, eta noski herritarrak gaude biztanleak. Eta guk hor egin duguna da apostua energia komunitatearen sortze prozesu horretan egon gara, parte hartze polita egon da, sortze sorrera horretan, eta nahi ditugu herritarrak pixkat horra
hurbildu, erakarri eta pixkanaka pausoak ematen joan. Jendea sentsibilizatua dago orokorrean gizartean ikuste dut, agendan dago larrialdi klimatikoaren afera hau. Beste kontu bada, gero honen neurriak hartzea eta kostatzen zaigu, baitu gure mugikortasun lehentasunak, kotxe hartu behar dugu lanera joateko, hau eta beste. Jendea sentsibilizatua dago, nik uste. Bai. Eta ze monitorizazio mekanismo erabiltzen dira emisio murrizketen aurrerapena ebaluatzeko? Hori dugu Nasugintzaren laguntza. Orain arte izan dugu, erran dizuetan bezala, 2019 eta 2021 bateko emisioen inventarioa egina dago. Hor bai behar dugu aholkularitza, kanpo aholkularitza, zu ez gara gai hori gure kabuz neurtzeko, guk datuak eta eman bai, bai ditugun argindar konsumo fakturak eta bar, eta Nasugintzaren bitartez egin dugu. Oain, tokatuko zen egitea 2025koa edo pentsatzen dut, jarraipena egiteko. Eta ze laguntzan mota jasotzen du udalerriak, Nils saretik edo bertze erakunde batzutatik? Laguntza orain arte gehieman Nasugintzakin aritu gara. Nasugintzak lagundu digu honetan, bazun edo badu atal berezi bat Pazes edo alkaten itun hauek aurrera eramateko. Eta Red Nelsek ere era xumeago batean ere laguntzen digu, horko parte gara, hemen inguruko herriak, eta justo astontan izan dugu bilera bat Red Nelseko teknikari berri bat dute, eta hontaz ere solastu ginen, eta uste dugu baliabide horrekin ere barraztuko digula edo lagunduko digula. Zeintzuk dira berako arrisku klimatiko nagusiak? Arrisku klimatiko nagusiak gure ustez, eta pairatu ditugu, zoritxarrez, dira uholdeak, suteak eta lehorteak. Hola, bapatean hori tortzen zait burura bai. Eta klima egokitzeko zer ekintza ezarri dira udalerria babesteko? Udalerria babesteko badugu Nafar Gobernukin batera antolatutako uholdeen kontrako emergentzia plan bat. Lehen erranduan bezala, zoritxarrez martxan jarri behar izan genuen 2023ko maiatzean, hemen zia erreka gainezka egin zuen, eta uholde larri bat izan genuen. Hori dugu, erramienta edo tresna ona da, probatu dugu, eta noski bada zer hobetu ere bai, baina hori erabiltzen dugu eta laguntzen du. Eta gero dugu zuten kontrako plan bat, PAMIF deitzen dena, derrigorrez egin behar izan dugu udalerriok plan hori, diru laguntzak egon dira, eta hori da herri kaskoa zutetatik babesteko. Bai, mendian izan genuen zute handi bat, 2021 batean, baina hau da herri kaskoa. Eta orain implantatzeko pausoak ematen ari gara, eta badugu beste tresna bat. Zer egin du klima aldaketak nekazaritzan edo herriko bertze sektore batzuetan? Nik errango nuke handia. Nekazaritzan ez naiz aditua, baina badugu mendi batzorde hori, hemen udalan antolatua potente bat, oso dinamikoa, eta nekazaritzan abeltzaintzan lehortek dute eragina handia, hori seguru. Eta gero klima aldaketak, udan gaudenean derrepente, edo azaroan orain, gaur hotz egiten du, baina izan ditugu oso egun epelak ere bai, dena aldatzen ari da, nik aditzen dudana, baserritarrei ere, frutar bolak eta edozein momentuan hasten dira hori fruituak ematen, eta bai, eragina badu, eta lehorteak zer erranik ez. Hor, 2022an izan genuen lehorte handi bat, eta abeltzainak ura garraio ibili ziren, aberentzako, eta eragina badu noski. Bai. Uholdetara itzuliz, aipatu duzun horiek eta gero, drenatzeak, garbiketak eta egiten dituzue, uholdeak saiesteko? Egiten dugu. Egiteko lehengo egin behar da inventariatu eta ikusi zer dagon. Eta hemen beran lokalizatuak ditugu, arrisku puntuak zeintzu diren. Bat da Kalbario errekako kanal hau, zure gibelean dagoen
horre izan genuen lerketa bat. Hori da, Kalbario erreka da inoiz lehortzen ez den erreka bat, lurperatua dago, bai, udaletxe azpitikan pasatzen da, eta Hazia errekara doa. Gaur egunean hori ezinezko izango zen, erreka lurperatu egotea. Oso puntu arriskutsua da hori, eta kanal hori garbi mantentzea ezinbestekoa da. Manposteriako kanal bada, deskaltzeak daude, hor erosio handia dago, eta orain egin behar dugu lan bat, hor izan genuenean lerketa hori butxatu zen kanala eta lertu zen, hori erdia berritua dago, eta orain beste erdia egin behar dugu barrendikan moldatu. Moldatu mantenimendu lan potente bat egin behar da, baditugu Matzadan ere beste euriurak biltzeko tubo bat eskasa gelditu dena, sekzioz, eta hori handitu behar dugu, eta, beste erreka bat badugu musika eskolatik azpitik doana ere bai, hori lehortzen da, baina hemen dugun arazoa da gure orografiagatik ikusten ez ditugun errekak sortzen dira euria egiten dunean, eta horiek nola bilduta, bai, badakigu arazoa zein den eta ari gara neurriak hartzen alde nenean bai. Muturreko klima gertakarien aurreko kontingentzia planik badago? Aipatu ditudan horiek. Hori, uholdeena, zutena eta gero lehortearena. Lehortearen kontingentzia plana 2022ko esperientzia dugu, uda hori izugarria izan zen, eta badugu B plan bat. Hemen kontingentzia plan izango zena edo, beran dugun arazoa da gure iturri handiena Matxaingo erreka da, eta Matxaingo erreka lehortu egiten da. Lehorte luze bat dagonean, eta hartzen dugu ura Alkaiako poligonotik, hama da ur bomba bat, ur hartune bat, eta handik hartzen dugu, eta eskerrako horri 2022an ura izan genuen, hori ongi gorde behar dugu, toki hori zaindu behar dugu, eta hor ikusi zen hor badela ura. Gero, aipatu nahiko nuke ere uren aferakin, pilotegiko depositoakin gertatu zena, jendea jakinen du, edo batzuk horituko zarete, edo horituko gara, toki administrazioan, Nafarro Gobernuak egin zuen asmoa zen, Lesaka berak ur hartune berdina izatea, eta Lesakako pilotegiko depositotik 2 herriak hornitzea, €1.000.000 gaztetu zuen Nafarro Gobernuak hor, eta ura ez da ona, ez du ematen gutxieneko kalitate neurriak ez ditu ematen. Hori gelditua dago, horrek ere suposatu digu urteetan herriek inbertsioak egin beharra, ze azpiegitura horrek ez du funtzionatu, ez du erran nahi etorkizunean funtzionatuko ez dunik, baina horrekin ari dira ur horren kalitatea nola hobetu edo zerrekin. Hori ere izan da guretzat traba bat edo. Bai. Nola komunikatzen zaie herritarrei klima aldaketaren arriskuei buruz? Komunikatu, sentsibilizazio lanak egiten dire, kanpainak, Nafarro Gobernuak asko laguntzen du, noski. Hor badire Lifena Adapta Europako diru laguntzekin egin den proiektu hortan landu dira uholden arriskuetaz, adibidez hemen beran egin izan ditugu, hola informazio irekiak, holako bilerak eta bar. Normala Nafarro Gobernutik bideratutako kanpainak dire, eta gero guk zoritxarrez izan ditugu, bai zute handi izan dugulako, bai uholdeak pairatu ditugulako, jendea nahiko sentsibilizatua dago, eta badaki ze arazo dugun herrian. Nola abisatu badugu hori, badugu emergentzia plan bat, eta larrialdi badagonean, baditugu gure kanalak, bero hurbil, dela aplikazio bat herritarrekin zuzenean hori egiteko, antolatzeko, gero SMS bidez ere bai. Badugu NOE deitzen den aplikazio bat, non, kasu honetan alkateak hori, emergentzia aktibatzen du, eta automatikoki, web horri batean izena emana egon behar zara, SMS hori jaso nahi baduzu, hortik ja jasotzen dituzu, emergentzia hori ze mailatan dago, 0, 1, 2,
Eta gero, bueno, WhatsAppez zabaltzen dugu, edo erran.eusek ere, edo tokiko komunikabideak hauniz laguntzen dute, bai. Eta barkatu, gero alkateok ere jasotzen dugu Telegram bidez, 112tik jasotzen dugu abisua, eta hasten gara banatzen, zabaltzen, bai. Ze baliabide gehigarri beharko lirateke berako resilientzia klimatikoa indartzeko? Sosa behar da, dirua behar da, da betiko afera. Honek eskatzen du inbertsio bat, kostuak dira izugarriak, ari gara ursareak berritzen, uraren kudeaketarako, beran azken 50 urtetan ez da egin nolako inbertsio hori. Eta ditugu ursare guztiak, ur iesiak izugarria dira. Guk adibidez berritu dugu Zalengo Depositotik Foruen plazara, sare hori Legarbide auzoa egin zen, Agerran ere banatu dira ur zikinak eta ur garbiak, Bidasoa Karrika, Kantxon berritu da, altzate hurren urtean hori milioiak euroak dira, eta dirua behar da. Eta gero lehen aipatu duguna, ikusten dugun arrisku puntu horiek, euri ur horiek biltzeko, erresilienteak izateko, egokitzeko ditugun golpe edo larrialdi horietara diru hauniz behar da, eta hori da gure arazo handiena. Energia berriztagarrien aldeko apostu egin behar bada, inbertitu behar da. Eta orain ikusi dut ere bai, mundu mailan egin nahi den COP, ez dakiz emagarrena den, 29 edo irakusten titular bat, finantziaketa bilatu beharko da, mundu mailan ere bai, orduan dena diruaren esku uzten badugu, arazoa da. Arazo bat badugu. Dirua behar da, eta dena dirua ez da, gure txikitasunetik ere kontzientziatzen bagara pixkat egin dezakegu, baina, guk udal bezala sos asko behar da, neurri horiek hartzeko, bai. Laguntzen aldu berak beste udalerri batzuekin klima egokitzeko ekimenetan? Gure herriak laguntzen duen? Hemen sarean lan egiten dugu. Adibide bada, hau, alkaten hitzarmen hau, edo pakto hau, eta gu hemen sarean lan egiten dugu, Nafar gobernuakin, eta beti laguntzeko bakarrik ezin dago egin, hemen denak elkarratu behar dugu. Beran baldago hondakin urak berrerabiltzeko edo tratatzeko programarik? Hondakin urak berrerabili? Hola izendatua, hemen biltzen dira urzikinak, hondakin urak, eta saneamendu bidez doaz, Kaiagan dagoen horra, depuradora edo araztegi hortara, eta gero Nilsak tratatzen du hori. Egia erran, Nilsaren ardura da, Nilsa da urzikinak tratatzeko hori, enpresa publiko bat, eta berak kudeatzen du hori gehien bat. Ez dugu gauza berezirik egiten. Egiten duguna da, euri urak eta urzikinak banatu, hori bai, eta urzikin horiek araztegira bideratu. Hemen dago gauza bat, aipatu nahiko nukena, eta da, guk kontuan izan behar dugu, komunitik bera ur edangarria botatzen dugula. Orduan, zer hobetu bada, urzikinen kontuan eta komunitik bera doan ura ur berrerabilia izan alda, adibidez. Solako galderak totzen zaizkit burura, baina, gauza horiek ja dakitenek edo moldatu beharko dituzte edo, bai. Nola sustatzen du udalerriak uraren erabilera arduratsua herritarren artean? Bai, beti abisuak zabalduz, bandoak zabalduz, normalean, prebentzio lana beti egin behar da, baina uraren erabilera arduratsuakin oroitzen gara falta denean, bai. Lehen aipatu dudan 2022ko lehorte handi hori, hainbat neurri hartu ziren. Hainbat neurri eta biztanlegoari jendeari eskatu zitzaion favorez ura ez alferrik galtzeko, eta hortan jendeak erantzuten du, erantzuten du, ulertzen du, eta gero, hainbat kanpaina egiten dire, ez dakit, etxean dutxatzen garenean, ez dakit zema minutu baino gehiago dutxan ez egon, eta gauza, eta gero, beti da
pedagogia ere egin behar da ikastetxetan, lehen aipatu dudan Nilsa erakunde hori ikastetxetara ere joaten da, eta, bueno, hainbat gauza egiten dire bai. Ze ekintza egiten dira ura espazio publikoetan kontserbatzeko? Ura espazio publikotan kontserbatzeko, ez dugu hola ekintza berezirik. Hori, ez dakit, nik irudikatzen dut, ez dakit, ez da gure kasua, iturri publiko handiak daudenak, eta hola parketan, eta guk ez dugu holako kasurik, gure lorategiak ere ez dute urestatze sistema bat, orduan, printzipioz gauza berezirik ez dugu egiten, ez. Eta ingurumen hezkuntzan ze motatako eskaintza edo egiten du udalak? Udalak adibidez, ari gara ingurumenakin zerikusia badu Eltxo Tigrearekin ari gara. Gero hor bada, ez, Eltxo Tigreak ingurumenarekin, aldaketa klimarekin, osasunarekin, zerikusia du, vektore bada, ez, eritasunak transmititu ditzazke. Eta bai ari gara edo ahalegin bat egiten ikastetxeekin lantzen gai hau, udalaren aldetik. Atera da ekimena, Nafar Gobernuaren laguntza dugu. Adibidez hori, eta gero aipatu dudana, heziketa aldetik, Nafar Gobernutik ikastetxeekin eta antolatua badaude hainbat bai uraren erabileran. Basogintzan ere egin izan ditugu ekimenak, udaletik joan gara ikastetxetara gure basozainakin, pixkat azaltzera zelan egiten den, pixkat beraien ekimenez ere bai, elkarlan hori egin izan da, basogintzak adibidez ingurumenean eragin handia du, ez dugu igual gehiegi solastu, baina hor dinamika politak egiten ditugu, landaketak ere bai, ikastetxekin urtere egiten ditugu landaketak, mendi ordenazioa berritzen ari gara, udala behartua dago oreka bat egon behar da, zen mozten den, zen landatzen den, da hor ikastetxeek parte hartzen dute, eta gauzatxoak egiten ditugu. Energia berriztagarriko zein proiektuari dira garatzen gaur egun beran? Olen aipatu ditudan horiek. Gehien bat energia komunitate bat sortu berria dugu, Biztu bera deitzen da, oso dinamika polita du, eta proiektu fotovoltaikoen aldeko apostu egin dugu, bat martxan dago, eta etorkizunean gehiago izaten diren. Biomasaren luzaketa, errandu dana, biomasa ura berotzeko sistemaren luzatze hori, orain ikastetxetako eremutik adinekoen egoitzara, osasun etxera, musika eskola zabaltze hori estrategikoa da, eta gero mugikortasun elektrikoa. Baditu udalak kotxe elektriko bat badu, brigadakoa, gero errekarga puntuak ere jarri ditugu, eta orain gaude proiektu piloto bat martxan jarri nahiko genuke, jendarteak, biztanlegoak partekatzeko kotxe elektriko bat jarri nahiko genuke, kotxe elektrikorik kar kooperatibakin lanean ari gara, Ugarten jarri dute martxan esperientzia hori, eta nahiko genuke hemen beran, kotxea udalarena izanen da, udal langilek eta zerbitzuek erabiliko dute lan ordutan, baina arratsaldetan, asteburutan, jendeak alokatu, erabili ahal izango du, aplikazio baten bitartez, eta kotxea partekatu, eta hiru horiek. Da gero mugikortasunarena ere bai, mugikortasunarena ari gara Eztegaratik trafiko atera nahian hor adugu saihesbide urbano bat planteatua, Matzadatik Angulerora aterako zena, eta gero bizikleta bideak San Miguel Zubiti Xubizabalera adibidez egin nahiko genuke, eta hortan ari gara. Zein uste duzu dela berako biztanleek klima aldaketari buruz duten kontzientziazio maila? Nik uste dute altua dutela. Altua dutela, lehen aipatu ditudan desgrazioiegatik, ez? Hasi 2021ko zute handia, hemen mugaz gaindi zabaldu zen zute hori,
oso larria izan alzena, larria izan zen, baina zorionez etzen hildakorik eta gontabar, eta gero 2023ko uholdea, gehi, hor izan genuen, Kalbario errekan izan zen lerketa hori. Bueno, nik aipatu behar dut, urtero izan dugu olako episodioren bat, 21ean sutea izan zen, otsailean, 21eko abenduan Bidasoa ibai atera zen, 22ko urtarrilean izan genuen Kalbarioko kanalaren lerketa hau, abenduko golden eragina izan zelako, 23an izan genuen Zia errekaren uholde handi hori, 24a badoa, izan ditugu eskapadak, hemen 100 litrokin botatzen badu ja izugarria antolatzen da, urtero izan dugu, orduan, jendearen sentsibilizazioa da, nik uste, izan ditugun episodio edo gertaera guzti hauekin, altua dela, edo jendea kontzientziatua dago, bai. Egon beharko luke, pentsatzen dut. Zer eginkizun dute tokiko talde ekologistek berako ingurumen arazoak identifikatzen eta konpontzen? Begira, talde ekologistekin ez dugu lan egiten, udalea, nola zuzenki. Lehen aipatu dudana, jendea sentsibilizazio ekologikoa badu, dudarik gabe, mendi batzordean handia dago. Hor nekazari abeltzain oso jende eskolatua ere badago, asko dakitena gai honi buruz, noski ekologistak dire. Energia komunitatean ere jendea sentsibilizazio handiko jendea dago, baina ez dago talde ekologista hola antolaturik, eta interesgarria litzateke. Adibidez, baztanen bada taldeko soziala eta hor bada dinamika polit bat, baina ez dugu bere garaian, gero, Guzki eta ni, urte batzu ditugunak ezagutu ditugu, holako talde ekologista antolatuak, baina, momentu honetan igual zeharka lan egiten da, lantzen da ekologismoa bai. Ze ahalegin egiten dira hondakinen sorrera murrizteko eta herritarren artean birziklapena sustatzeko? Hori badugu hiri hondakinen mankomunitate bat hemen, Bortzerria gaude, eta oso lan ona egiten da eta interesgarria nik uste. Bai, sentsibilizazio aldetik, kanpaina aldetik, eta zoriondu nahiko nituzke horko teknikariak, nire ustez sekulako lana egiten dute. Nabaritzen da, herritan, egin dira adibidez konposta biltzeko kanpainak, nik uste hiri hondakinen mankomunitateak lan ona egiten dula, eta gu, nola mankomunitate batean gauden, beraien ardura da gehien bat, noski guk udalako horpixo handi dugu eta erabakiak denon artean hartzen ditugu. Eta gero nahiko nuke aipatu Ibardinen badugu proiektu bat edo badago nahi bat han garbigune bat antolatzeko, Ibardinek sortzen du hondakin kopuru garrantzitsua eta hortan ari gara igual mugaz gaindiko proiektu bat aurrera eramateko, noski gure hiri hondakinen mankomunitateakin elkarlanean eta bar. Baina bai, beraiek egiten dute lan hori bai. Eta zein dira udalerriko kutsadura iturri nagusiak eta zer egiten ari dira horiek kontrolatzeko edo ezabatzeko? Nire ustez kutsadura trafikoak badu hemen herrian, trafikoa da kutsadura eragile garrantzitsu bat. Ez gara pasalekua sari naiz denbora guztian, Altzate Karrika, 4.300 kotxe pasatzen dira hor egunero, bataz beste, kontutan izan da, gauetan ez dagoela trafikorik, orduan pentsazazue hor ze trafiko pasatzen den, egun batean eseri Rekaldeko terrazan, eta pixkat begiratu eta ze kotxe pila pasatzen den. Nik uste dut hori dela, herri barrenean, bote prontoan burura etortzen zaidana, eta horren kontrako neurri ari gara. Aipatu dudan datu hau, atera dugu, Altzate Karrika osoa, hasi Errekaldetik, Altzate plazarainoko ursare guztiak berritu behar ditugu, lehen erranduan bezala ari gara ursareak berritzen.
ur hornidura eta saneamendua. Kale guztia altxatu behar da, 14 hilabeteko obrak izanen dira, dena ondo badoa datorren urteko ekainean hasiko ginateke, eta hor planteatzen da, beti aipatu behar dugu garrantzitsuena ura dela, ur sareak berritzea, baina ja behin altxatzen duzunean, mugikortasun da irisgarritasun arauak bete behar dire, orduan hor planteatzen da, irisgarri izango den kale bat egitea, orain badakigu espaloiak eta nola dauden. Orduan, horrek suposatuko du trafiko, Antxarineara eta doan, trafiko kopuru hori nahiko genuke, saihesbide urbano bat eginez, lehenengo fase izango litzateke, hurrengo urtean ere egin nahiko genuke, nahi Kastola Matzadako lotura hori egin, eta gero, orduan, kutsadura horren kontrako neurriak dire, hortik trafikoa ateratzeko nahi hori. Hori errango nuke, eta gero, eta hor badago datu bat, hemen mediku bat egon zen beran, erraten zuna, hemen lainoa egoten da, gure baiar hontan, eta gero dugu 121 karretera hori ere hor dugu, hor ze pasatzen den denok dakigu, eta laino horrek kutsadura areagotzen zuela, eta osasun arazoak, eta bar. Hori errango nuke, eta gero, poligonotan da fabriketan, eta kexa hundirik ez da egoten, ez du sumatzenik hor berkol inguruan eta palmaderak, eta igual, zaren gauzotarrak egon dira kexa batzu tarteka, aztertu izan dira kutsadura mailak eta bar, bi horiek aipatuko nituzke, eta gero ur zikinena. Ur zikinen afera hor dugu, guk sortzen ditugun ur zikinak dira, eta beti saiatu behar gara euri uretatik babesten eta araztik irabiatzen. 3 puntu horiek kutsaduran inguruan. Eta nola kudatzen ari dira berako eremu naturalen babesa eta kontserbazioa eta biodibertsitatea? Hor badugu, udalean basozain bat dugu, eta gero badugu, Nafar gobernutik noski mendi atala eramaten duen Nafar gobernuko ingurugidotik eramaten da, Nafar gobernuko basozainak ibiltzen dira hemen. Nola babesten dugun, gehien bat nik errango nuke hemen herri lurrak ditugu, dugu herrikaskoa eta beste guztiak gero herri lurrak dire. Eta horrek hauniz lagundu du gure biodibertsitatea, gure paisaia, gure basoak eta babesten. Ikusi besterik ez dago, Gipuzkoara edo Bizkaira bagoaz, hango mendiak nola dauden, ze landatu den, eta hemen ze paisaia dugun. Orduan, kudeaketa publiko horrek lagundu du, nik uste dut hori altxor badela eta hortan jarraitu behar dugula. Bizkaian ikusi dugun insignisaren edapen hori, eukaliptoa gaur egun nola sartzen arien, hori kudeaketa pribatuak ekarri du. Orduan, hemen badugu sistema bat, herri lurrena horrek laguntzen du. Horrek laguntzen du, eta gero sentsibilizazio handia dago, errelen errandu dana, mendi batzorde oso garrantzitsua edo interesgarria dugu hemen, eta lehen aipatu da, hor badaude abeltzain batzuk oso asko dakitenak inguru giroari buruz, desbrozeak nola egin behar diren, abereak ze onura ekarri alduten, pixkate inguru giroa babesteko, eta gero iparraldeakin dugu elkarlan hori. Gure mendia proiektu bat badugu, mugaz gaindiko herri desberdin artean, hiri elkargoak kudeatzen du horian, eta guk ere hor parte hartzen dugu, egin dugu artzaintzaren inguruko diagnostiko bat ere, laborantza ganberak bultzatu du, eta egiten dira gauza interesgarriak. Eta beti gure inguru hau, paisaia hau babesteko eta zaintzeko, baina badaude mehatxuak, eta mehatxua ditu albazaio, adibidez da, mendia gero eta sasi gehiago dago, ote gehiago dago, klimak ere hortan eragina izan du, hortengo uda nola joan den ezetasun aldetik, euri aldetik karri du vegetazioaren handitze bat, horren
kontrako borroka etengabean ari gara, izateko, gure belardiak eta izateko lehen, baina, lan zaila dugu bizitza aldatu delako. Lehen jendea baserritik bizi zen, beste ekintza ekonomiko bat zegoen, abeltzaintza aldetik, baserriak nola ziren, orain hori dena aldatu da, galtzen ari da, bizimodu hori, baina eta horrek ekartzen du, hazinda gutxiago dago mendian, guzti hori, eta nola hori mantendu, sasia, otea, ari gara hor desbrozak egiten, dena mekanizatuak dira, gasoia erretzen ari gara, jasangarria da hori, lako galderak tortzen zaizkigu. Eta, baina, saiatzen gara, eta eroa bukatzeko edo, nahi nuke aipatu, Larungo proiektu Poktefa badu mugaz gaindikoa, Larun kasko hori hor sekulako bizitari pila dago, hori nola babestu, nola kudeatu hobeto horko aktibidade hori. Bentak gure aldean daude, guk egiten diegu harrera bizitari horiei, hor 1 milioi bat pertsona baino gehiago pasatzen dira urtean, eta dago proiektua dena inguru giroaren aldetik enfokatua. Urak nola kudeatu, saneamendua nola kudeatu, horko zerbitzuak nola era jasangarri batean hori kudeatu, gero horko memoria bildu. Iparraldeko aldea Natura 2000 da, hor badute beste babes maila bat. Guk hemen Natura 2000 ezin dugu izendatu, eremu hori humanizatua dagolako, edo hor badaude eraikinak eta bar. Baina baditugu tresnak Nafarroan Natura 2000ekin parekatzeko eta horri babes berezi bat emateko, adibidez. Nola sustatzen ari zarete ikuspegi jasangarri bat udal barruan? Udala sentsibilizatua dago eta alduguna egiten dugu. Eta eredu jasangarri bat, elkarrizketan zehar aipatu ditugu. Uraren kudeaketa estrategikoa da guretzat. Uraren aurrezpena, erabilera arduratsua eta jasangarria. Depositan sartzen dena eta zabaltzen dena, etxetara iristea eta urik ez galtzea hor. Gero, gas isuriak murriztea, energia berriztagarrien alde egin, biomasa aipatu dut, proiektu fotovoltaikoak, mugikortasun elektrikoa alden heinean, eta bizikletaren erabilera sustatu, bide gorriak promozionatu edo eraiki. Hortik, ugari gara gure pausotxoak ematen, eta emergentzia klimatikoak dituen eragin ezkor horiek edo, zute, uholde, lehorte horien aurrean egokitu. Eta pausoak ematen ditugu, udal bezala, baina gero hemen norberak eta norbanako bakoitzak ere neurriak hartu behar ditu, klaro. Ekonomia zirkulara sustatzeko ekimenik edo planik baduzue? Ekonomia zirkularra, adibidez, elikaduraren inguruan, Bortziri Malerreka baian badugu teknikari bat lanean, eta hemengo haurtzaindegi, adinekoen egoitza, bertako produktuez aurrenitzeko, hori Baiara mailan lantzen ari gara. Gero, udal bezala, udala txiki gelditzen da batzutan, horregatik proiektuak dira Baiara mailakoak. Eta gero, badugu hemen kontsumo talde bat, bidazi, ezagutuko duzue, Unitzek, eta baita ere saiatzen gara beraiek antolatzen dituzten ekimenetan parte hartzera, ni alkate bezala ere joaten naiz, bileretara eta hola, eta ekonomia zirkularra, gertatzen dena da, askotan ez dago nahiko ekoizle hemengo dena hornitzeko, ez? Orduan hori ere bada arazo bat, baina gero badugu zer ikasi iparraldetik ere bai, horiekin ere aritzen gara elkarlanean,
Poktefa aipatu dut lehen, eta ekonomia zirkularraren inguruan, adibidez, ekoizle biriatun gazta bat egitea edo beran bi mundu dire, eta udalak noski arauak ezin ditu aldatu, baina saiatzen gara eragiten bai parlamentuan eta bar, traba horiek ere gainditzeko, eta nintzat jendea aditu, hortan ari den jendia, eta bueno, saiatzen gara, gauzak egiten. Gauza txikiak dire, baina bueno, beti lagunduko du zerbaitetan. Ederki bada, gure galderak jarantzun dituzu, ez dakit zerbait ere gehitu nahi duzun, elkarrizketa honi? Oso proiektu edo itun garrantzitsua dela hau, eta interesgarria, baina 2019an sinatu genuen eta 2024an gaude gaur. Eta 2030erako genuen helburu batzuk. Denbora pasatzen da, nola pasatzen den, azkar pasatzen da, eta 2019tik gaur arte ikusten dugu klima aldatzen doala, hori pixkat hortan gabiltzanok eta errekei begira gaudenak eta bar nabaritzen dugu, eta ezinbestekoa dela. Lan hau egitea, ez da erresa gehien bat dirua, inbertsio handiak egin behar direlako, eta nik hor ikusten dut kontraesana, dirua behar da gauza denetarako, eta sentsazioa da askotan hau, usten dugula ez dakit alde batera edo, baina denon indarrak egitea garrantzitsua dela, eta bukatzeko, hemen beran, gehien bat uraren kudeaketa horretan ari garela buru belarri, eta inbertsio handiak egiten, eta gero uholden edo euri jasa horien egokitzapenerako neurriak hartzen, mugikortasun aldetik ere gure ahaleginak egiten, eta energia berriztagarriak, energia komunitatea. Eta bukatzeko horren nahiko nuke mugikortasun aldetik, sekulako mugikortasun jasangarrien alde egiteko premia izugarri dago bastan bidazoan, sekulako gabeziak ditugu hemen, edo eskasiak, Irunera iristen bagara handia, konexioa dituzu Gipuzko aldera, mugitu alzara erraxago, hemen klabea da, eta beran non kokatuta gauden, Irunera iritsi behar gara, eta nik beti planteatu izan dut, eta noizbait ez dakite lortuko dugun, guretzako klabea litzateke hemendik ospitalera Irunera joaten garen bezala, hitzarmen bat egotea garraio aldetik, adibidez Irunen duten lurralde bus, Lesaka berara gutxienez iristea, 7 minutura gaude, eta horrek lagunduko luke gu hemendik Irunera mugitzea, eta gero hor badugu nora joan. Iruñara ja beste asunto bada, baina mugikortasuna jarri behar dugu agendan da mahai gainean, nik uste, behar handia dugu bai. Ederki da, Aitor, eskerrik mila eta segi bizkor. Ederki, berdin, eskerrik asko.